honako 3 fase ditu: digestioa, zurgatzea eta hondakinak kanporatzea. Digestio prozesua ahoan hasten da. Hortzek elikagaiak zehazten dituzte, orduan elikadura bola sortzen da. Elikagaia bola faringea eta asteroidea jatzen da eta ondaria irauten da. Bigarren urratsa urdaian gertatzen da. Urdaileko palekutan urdaiegina sortzen da. Urdaiegina elikagaiekin nahasten dira eta kimonatzen da. Etenearen amaitzen da digestioa. Kimoa eta urdaiegina nahasten dira eta esteroideak da. Horren bidez, kimoa kilo bihurtzen da. Kilo elikagaien arteko gas eta digeritu ezin diren hondakinez osatuta dago. Zurgatzea. Elikagaiak estoimearetik odolera igartzen ditu. Materiogaiak estoimearak barrutik esterioretako odol kartilatera igarotzen da. Ondoren gertatzen da zurgatzea. Hondakinak digestioaren ondoren helatzen dira eta gorputza erabili izan dute. Elikagaia hondarak dira. Hondakin horiek esteroideak igarotzen dira eta gonozki bihurtzen dira azpiaren bidez. Elikagai jaten dituen digestio prozesuan pasa behar dira.